Martín. Martín. Egunon. Gosaria ekarri dizut. Egin berriak daude. Zer moz daude? Nire bizitza ez da nik uste nuena. Ezin dut hori burutik endo. Badakizu zer den okerrena. Ni babesteko egin dutela. Hala ere ezin diet barkatu. Barkatuko diezu. Hartu denbora. Barre pixkate egin nahi? Nenago morez. Saiatzen utziko. Irribarre bat lapurtzen badizut etxera joango zara. Put the blame on me, boys. Put the blame on me. Mame kiss the buyer from out of town. Beti egin nahi izan dut hau. Hildaren numeritoa. Ez duzu pelikula ikusi? Ez zait zinea gustatzen. Aspertu egiten naiz. Astak irten azara gero. Bueno, igual da. Nik egingo izut estena. That kiss burned Chicago down so you can put the blame on me, boy. Put the blame on me. Irribarre bat ikusi dut. Txikia. Venga, zoaz etxera. Baitz egin amarekin. Joango naiz bai. Baina ez dut inorekin hitz egingo. Nire gauzak hartu eta alde egingo dut. Martin, sufritzen egongo da zure ama. Emakume ona da, Pilar. Seguru badagoela esplikazioaren bat. Berak esango dizu, jakin nahi duzuna, hitz egizu berarekin. Ah, tantza dela aprobetxatuz. Hartu zazu baino bat, eh? Opa. Opa.